egia esan lehen urten etzian festa erresak izan, baina bueno, aurten gomintzat, badeu txupinazoa, gaina bi talde elkarte oso potente botako be, batetik Laburuko 25. urte hurrena du, eta kirol elkartek edo deportiba elkartek bai, 50. urte hurrena, orduan, bueno, aurtengo txupinazoak bai, izango bere momentua eta bere isla. Gaur adibidez, umeak izango dira protagonista, baina gainontzeko egunetan ere herritar ugari izango bilduko da hemen, denek izango dute beraien momentua, ez? Bai, 6 egun dira urten, lehen urten 5, urten bisiesto eta patata beste, 6 eguneko festak izango ja. Luzetxo agian, baina bueno, bai, denantzako momentuangoa, denantzako, laneako, festako, eta bueno, nik uste itxura hon aukela, egualdia de lagun izango dula emateu, zai nahi emateit noiz bai lertuko gula, inbeste bero hemen inguru hontan ez da izateu bukara bat, baina bueno, oaingoz, prediziok eta itxurazko dira, eta egualdi honakin, dena erraztea. Zuretza, zein da momentu bereziena festetan? Bueno, netzako bai momentu hau, txupinazoko hau, eta bueno, lehenengo una politia izatea, gero kuadri eguna de, azkeneko eguna izate du Ibarran da, bai izatea laia ardura guztik eta alde batea utzi eta nire momentu edo disfrutatzeko momentua, eta bueno, tarten dauden ekintza ezberdinetan, bai izate gure lekua, eta orokorren, den eta gude guztua. Loa ikenduko duten pixkat eta... Eskutik heldu ginen, eskubek zutan zuten. Bueno, Jonander, aurten honetan zuek izango zarete jaiei hasiera ematen protagonistak edo zuek izango zarete. Zer suposatzen duzuentzat? Bueno, orain 50 urte hasi ginala, hasi ziala bere garaian elkarte hontan, eta aurten 50 urte, eta tokatzaigu txupinazo bat atzea, ni lehendakari bezala tokatu zait. Aurten lehenengo aldiz lehendakari, eta beste lehendakari zar batzuekin batera, botako dugu txupinazoa, eta festai hasiera emango jau. Bueno, egia esan herrin bertakoa izan da ilusio pixkate emateu, eta gogo pixkate bai, eta festai giroa emateko. Zuen kasuan, egunez ala gauez bizi dira festak? Ego ja egunez. Ja urteak aurra joaztek hauekoa ondo ez dautze deu, baina ja egunez beto da. Errexagoa, urrengo egunen ere esnatzeko eta ajea pasatzeko errexagoa egunez. Bere irukote, iezuia presa dut hemen txupinazoa botatzeko. Zer suposatzen duzuentzat herriko festei hasiera ematea? Hanetzako bintzat postasun handia, zeba azkenen zu botatzea nire bintzat ilusio eiteit. Da hoi. Nola bizi dituzu zue festak? Earki, txikitatik, beti bezala, festa, eta ondo. Ardura handia alda txupinazoa zue botatzea? Bai, hala irutxe zaigu hiru hoi. Eta ze pentsatu duzu egitea edo nola egingo duzue? Batek su eman da beste biak heldu.